gure sortzaileek daukaten arazoa da diala sortzaile, saltzaile, produktore, promozionatzaile. Orduan hori tragedia bada. Sortzaileak izan beharko luke sortzaile bakarrik eta gero tragedia hitza erabili dut, baina esan dizuet hori horrela dan bitartean sortzaileak bere horretan ezingo du denetara ondo iritsi. Batez ere sortzaileei seguru asko ezin dulako bizi izateko ez dulako nahiko sortzeakin. Seguru asko izan beharko du baita ere irakasle edo izan beharko du baita ere denda baten lan egin edo dana delako. Errealidadea da eta badirudi orain eta pandemiak ere hori lehenengo planoan jarri du, eta oso gauza importantea da. Sortzaileen izaera profesionala aitortzea eta bideratzea ezinbesteko gauza bada. Ezinbestekoa. Hori ondo egituratuta dagoenean, segurasko, etorriko dira beste gauza batzuk asko zer errazago. Gure burua saltzea barne.